Hona hemen azido oxoazidoen azken adibidea. Izen emoten dozkue funtzionala bian. Elementuak hidrogenoa, oxigenoa eta karbonoa dira. H, C, O. Baina ez dakigu ze zenbaki idatzi behar doguzan. Horretarako errazena oxido ez metalikoa ateratzea eta ur molekula bat gehitzea izango da. Beraz, karbonoak erabiltzen dauan oksidazio zenbakia, bi da. Oxido ez metalikoa, simplifikatuta jakina, CO, gehi ur molekula bat. Gogoratu ordena, lehengoz hidrogenoa, H, bi, gero karbonoa, C, eta oxigenoa, eta bat, gehi, bat, bi. Formula beraz, H2CO, bi da. Goazen beste nomenklaturak egitera. Funtzionala bat, azido, dioxokarbonikoa, bi. Nomenklatura sistematikoan formula irakurri egiten dugu. Dihidrogeno, dioxokarbonatoa. Tradizionalean, azido hitza eta karbonoari atxizkia edota aurrizkia ipini behar dotzagu. Karbonoaren oksidazio zenbaki positiboak 2 eta 4 dira. 2 erabiltzen dau kasu honetan, beraz txikiena danez, oso atxizkia gehitu behar jako. Azido karbonosoa.